Bai, Añorga badauka auzo izaera, Donostiatik Hernani Lasarte eta Usurbilera bidean dago, edo alderantziz, Lasarte, Hernani eta Usurbildik Donostiara bidean, tartean eta inunez baten. Kartelo bat zegoen lehen, Donostia 3 kilometro jartzen zuena, Añorgan bertan. Orduan fisikoki Donostitik urrun dagoen auzo bat da, izaera ere nahiko desberdina da, bere garaian fabrika bat egintzelako hemen Añorgan, Porlan fabrika bat, Goizu eta aldetik eta langile pila bat etorri ziren, behaien ondorengoak eta denak dira euskal hiztunak, gainera kontzientzia handiko auzo bada, bai langile kontzientzia eta bai hizkuntza kontzientzia. Eta Donostiarekin alderatuz, izaeran horrek bai desberdintasun batzuk sortzen dituela. Baina, bere garaian asko aldarrikatzen genuen, Añorga apartekoa zela, Donostiren gandik aparte behar zuela. Eta nik esan nuke aldi berean dela Donostin eragiteko leku bat, eta importantean baita ere Donostiak horrelako auzo bat edukitzea, beti agertzen den postal hortatik desberdina dena, eta bestelako Donostia bat izan daitekela erakusten duena.